Eta orain datoz nire eskola oiakoak. Xaferiko Maiozena, gero izan zen Arturo Campion eta orain da Bernard Etxepare. Elkartu dira Gaztelerako eskola eta Euskarazko eskola eta orain dena da Euskarazko eskola da. Txaude. Vale. Non daude? Bueno, igual ez dira etorri. Non daude? Bernard! Etxepare! Bernard! Ateratzen dira la sorpresa. Vale, pasa! Pasa, mutikoak, pasa! Eta neskak! Mutikoak eta neskak! Txoi! Pasa! Oso handiak dira, Bernard Etxepareko gazteak! Boazi helduak. Bueno, utziko ditut eta gero ja kontu batzuk egingo ditugu, bale? Gero ja jaitzen egingo dugu, bale? Bueno, niri superfan, Osea, niri... Bueno, hemen antzean daude gazte batzuk, edo errepikatu dute 11.000 aldiz, edo irakasleak dira, o zerbait arraroa. O aitak. Kaixo, gutxantreakoak gara eta onateko ikasleak gara, baina gaurkoan Bernard Etxepareko azken kurtsoan egindako abestia abestuko dizuegu. Abestia guk idatzi genuen Mikel zuzendariarekin. Espero dugu asko gustatzea, eskerrik asko etortzeagatik eta hurrengo arte.
barkatu zuek badakizu euskaraz. Eski ikusi ditut lehen hor kanpoan batzuk, zuek bezala jantzita, dena gazteleraz, baina zuek ezineten, ez? Bale, ze susto! Ua, ze susto! Eski, a ber, noski, a ber, orain ja, eman dudala urte pila bat euskaltegian, eta euskara ikasi dudala, lankideak euskaldunak nahi ditut, ezta? Eski, ezakizu ez nolako alegin egin dudan. A ber, egingo dizuet froga bat. Bale? Bat, bi, hiru. Brometan, Ez. Zuek! Bueno, txalo bera bat ikastezakete, Pasa. Zi politak eta ze jatorrak eta ze dena diren, hauek. Hauek zeuden lehen Bernarte Etxeparen, baina orain daude Eunate. Baina badaukate Bernarte Etxepare oso bihotzean.